Epeoztainean, joder. Ni momentuz ikusten dutena da legebiltzarrean, eguneroko lanen, mozera maile bezala, Gipuzkoako alderdi buru bezala baita ere. Eta pentsatzen dut bi urte hauek oso importanteak izan daitezkela ere, ba, herri honen etorkizuna finkatzeko garaian, ba, erabakiak hartzeko garaia izango delako. Eta behintzat hor egon nahi nuke, erabaki horiek hartu behar dien momentuan eta garaian alderdiaren ikuspegia sortzen, personalki eta talde bezala ere.